Trump presidentearen amets eta amets gaizto amerikanoaz zer esan genezake. Aberrazio bat izan da askorentzat e, lider hau enagusitzea estado batuetan. E, galdetu beharra daukagu zer esan nahi du Trumpen fenomeno honek, zer esan nahi du gaurko politika internazionalean. E, gizarte honetan ezin da aztu e, amets amerikanoa bezala ezagutzen dan mitoaren indarra. Fantazia fantasia honetan, Amerika handiaren fantasia honetan, honekin du azkenian Trumpek. Hakina, fantasia horren, txampon horren bestaldea da terrorismoaren mamua. E, dana dela e, azaltzen diguna Trumpen fenomeno honek, benetako kontraesan ez dagoela, zibilizazio eta barbariaren artean, baizikan eh, kapitalismoaren baitan lagoela benetako kontraezena. Alegia gizon zuriasko eh, gaizki amaitu dutela, edo pobrezian bizi dira, latzean gelditu dira, labere lan postua galdu dituztela. Eh, beraz, Trumpen lezioa da azken batean arazoak klase mailakoa direla eta internazionalak baina baita ere esan genezak podere guztiak bere kontrapoderea sortzen duela eta Trumpen e, e, eraso honek e, inguro giroan e, e, osasun gintzan e, politikan, generalian emigrazioen hartuko politikan bere kontrapoderea honetan inoiz espezialako resistentzia sortu duela kalemaian eta udaletxetan beraz lehenengo galderara eta da joana du Trumpek, zer eh, du politika internazionalean.